PSEk hondakinen kudeaketan Bilduk duen jarrera salatu du. Alderdi interesen arabera jokatzen ari dela esan du. Legazpiko atestatekoaren kontsultak utzitako emaitzen aurrean hausnarketa egiteko eskatu dio. Gainontzeko herrietan sistema ez inposatzeko. Eta iruditzen zaigu momentu honetan egin beharko litzatekeena da ikusita legazpean zegertatu dan, ikusita hainbat manifestazio egon dela, ikusita zenbat poltsa dauden balkoietatik zintzilikatuta. Bilduk behingoz, behintzat bere aldetik, alde bakarreko keinu bezala egin beharko lukela atezatekoari errenuntziatu eta berriro hitz egiten hasi. Atezatekoak ohiko zabor bilketa sisteman orain artean egindako inbertsioak zakarretara bidali dituela gaineratu dute. Hau honela, herrien ezaugarrien arabera zein sistema jarri erabaki behar dela adierazi dute. Sozialisten apustua 5. edukiontzia da. Sistemarik egokiena 5. edukiontzia dela, hain zuzen, oraintxe Ernestok esan duena lortzeko. Eta da, kontenedoren sistemak lortu duen gaur egungo tasak areagotzea, handiagotzea 5. edo 4. frakzio batekin. 5. edukiontzia dagoen lekuetan 150%ko birziklapen tasak lortu direla diote. Hildo honetatik Donostiako gobernuari ere luzatu diote mezua. Sozialistek agindea utzi baino lehenago jarri zuten abian Donostiako 2 auzotan 5. edukiontzia. Bilduk honi jarraipena ez ematea salatu dute. Are gehiago, Ernesto Gaskok galdetu du, Bilduk atezatekoa sistema egokiena dela uste badu, ea zergatik ez duen hiriburuan jartzen. Botuak galduko ote dituen beldur den. Hala eta guztiz ere ez dute bi sistemak uztartzeko aukera baztertzen. Hau da, herri berean 5. edukiontziaren eta atezatekoaren artean hautatzea. Amaitzeko, EAJak ere hondakinen afera honetan ardura baduela esan du Denis Itsasok, erraustegiaren moratoria sinatzeagatik.